beltzak, juduak eta beste euskaldun batzu, lau saio dira, eta laurak lotzen dituena da, aria da, ba, estaturik ez daukaten nazio txikietan zer gorabera eta zer eztabaida ibiltzen den, eta nola hori beste herri batzuetan edo beste kasu batzuetan mentzen, eman den eta gure egoeraren irudi izan litekeena. Lehenengoa negritudearena da, nola poeta afrikarrak, beltzak eta antillarrak, baita ere beltzak, hasi ziren frantsesez poesia egiten eta sekulako arrakasta ukizuten, nola arrutu ziren baita ere horregatik, baina geroxeago hain zuzen alderantziz gertatu zitzaien. Beltzak eta antillarrak zapalduak gertatu zirenean, ba, erreakzioa sortzen da, eta negritudea antifrantzesa bihurtzen da, hain zuzen. Bigarren, diferentzia dago, lehenengo mundu gerraren ondorenean, Parisen modan jartzen dela, negritudea, eta bigarren mundu gerraren ondorenean, hain zuzen, kolonizazioaren ondoren reakzioa datorrela antifrantzes. Orduan, mestizajearen kasu evidentea da, hain zuzen, lehenengo saiatzen dira mestizatzen paristarrekin, eta bigarrenean, hain zuzen, mestizajearen kontra reakzionatzen dute. Beraz, lehenengo saioa mestizajeari buruz edo izango litzateke. Gero dago saio bat, nola gertatu den judu herriarekin, ba, judu batzuk oso aberastu dira eta gertatu dira, ba, Londresko Disraeliren kasua aipatzen da, politikorik gorena eta importanteena eta koloniala, imperio koloniala zabaltzen duena, eta bar, eta arrotzen da bera beti judua delako, eta ez dago munduan juduak bezalakorik, alegia ni bezalakorik, esan nahi du. Baina gero ez du sekula santa ezer egin juduen alde, han Londresen bertan judu asko zegoen, eta etziren jabiz ezertan lagundu. Eta alderantzizko reakzioa da Karl Marxena, hain zuen judua da, uko egiten dio bere judutasunari. Besteak uko egin dio praktikan, baina honekia teorian ere bai. Printzipio bat bihurtzen du judutasunaren ukoa, eta esaten du ez dago judu herririk, dagoena da bakoitza, eta bakoitza bakoitza da, eta bakoitza diferentea da bestearen gandik, eta abar, eta beraz, estatuaren aurrean hiritarrak besterik ez dago. Eta ez dago nazio judurik edo horrelako zerbait. Bueno, eta gero, hirugarren saioan, ba, mitoaren kontua da, hainbeste aldiz aipatzen da, euskaldunok mitoetatik bizi garela, eta ba, bueno, eta nik Asterix eta Obelixekin hasita, esaten dut, estatu guztiek mitoak dauzkate, eta ez dira beste zer, eta Asterix eta Obelix oso politak dira, eta divertitzen gaituzte, eta guzti hori, baina azkenean, nazionalismo frantsesaren prototipo batzuk dira. Azkenean dira beti irabazi egiten dute beti, biztan da, Frantziak beti irabazi du. Baina beti erazotuak izaten dira, beraiek ez dira hasten gerran, baizik beste norbaitek jartzen ditu gerran, erromatarrak izaten da, baina ulertu behar da alemanak edo ingelesak edo direla, ulertu behar da. Eta beti beraiek irabaziz bukatzen dute, eta hori da galiar arrasaren virtuteak eta doaia. Eta Frantzia hain zuzen galiar arrazaren lurralde bezala. Fijatzen bazerate, deportista frantsesek, ba, rugbia eta hori, oilar bat erabiltzen dut, ez da? Ba, oilar hori da Frantzia. Bueno, ba, mito nazionalak horiek direla aipatzen da. Eta ez dela euskaldunek badauzkagu mito batzuk, baina estatue dauzkate batez ere mito importante.